Izan ere, jainkoak hain maite izan zuen mundua, non bere seme bakarra eman baitzion, arengan sinesten duena galestadin, baizik betiko bizia izan dezan. Zeren jainkoak ez baitzuen semea mundua gaitzestera bidali, haren bitartez salbatadin baizik. Gaur egun Jesukristok mila milioi jarraitzaile baino gehiago ditu. Lau evangelio jasotzen dituzte kristau fedearen astapen xume haiek. Gainerako evangelioek beste zenbait gertaera kontatzen dituzten bitartean, edota gertaera berberak, baina era ezberdinean kontatuak, honako hau, osorik Lukasen evangeliotik hartutako bere historia da. Teofilo Agurgarria. Neuri ere komenigarri iruditu zait guztia zehatz-mehatz aztertu ondoren, dena bere arian zuri idaztea. Jaso dituzun irakaspenen egia ezagutu dezazun. Cesar Augustus Erromako enperadore zen egunetan, eta Herodes Handia Judeako errege zela, jainkoak Gabriela ingerua bidali zuen Nazaret hiriko Virgina bat bisitatzera. Virginak Maria zuen izena. Maria, ez izan beldurrik, jainkoaren gogoko baizara. Haurdun gertatuko zara, eta izango duzun semeari Jesus ezarriko diozu izena. Nola liteke hori, Virginia nauzu. Espiritu Santua jaitsiko da zuregana. Horregatik zure haur santua goi-goiko jainkoaren seme deituko dute, eta haren erregetzak ez du azkenik izango. Ala Maria Judeako herri batera joan zen bere lengusina Elisabet ikustera, ura ere haurdun baitzekoen mirariz. Elisabet! Maria! Oh, Maria! Bedeinkatua zu emakume guztien artean, eta bedeinkatua munduratuko duzun semea. Zeren zure diosala entzutean, barruan daramadan aurrak jauzi egin baitu pozarren. Goresten duenean imak jaunaren handitasuna. Eta ene espiritua jainko nire salbatzailearekin pozten da. Gaurtik aurrera doatzu deituko naute beti. Nazareteko gizon guztiei aditzera ematen zaie, Cesar Augustusen aginduz, Judea eta Galilea lurraldeetako errolda egingo dela. Gizon guztiek eman beharko dute izena, euren jatorrizko hiri eta herrietan. Eta Maria Judeako Belenera joan zen izen ematera Jose bere senarrarekin. Baina ez zuten ostaturik lortu Belenen eta aurkitu zuten babes bakarra ikuilu xume bat izan zen. Baziren inguru hartan artzain batzuk, gauez beren artaldeak zaintzen. Honetan, jaunaren aingerua gertu zitzaien eta jainkoaren aintzak argi egintzien. Gaurko egunez jaio da Daviden herrian zuen salbatzailea. Jesukristo jauna. Lasterka joan ziren artzainak aurtxo jaioberria ikustera, eta haiek izan ziren Ama Virginaren eta Salbatzailearen jaiotzaren berri ona edo evangelioa zabaldu zuten lehenengoak. Handik astebetera, aurtxoa erdaintzeko garaia betezenean, Jesus jarri zioten izena, eta Jose eta Maria Jerusalena eraman zuten jaunari aurkeztera. Tenpluan bazen gizon zintzo eta jainkozale bat, Espiritu Santuak hitzemanda zegoena etzela hilko Kristo ikusi gabe. Simeon zuen izena. Jauna, orain ustezak ezu zure morroia pakean joan dadin bete baita zure hitza. Ikusi dute salbamena ene begiok. Haurtxoa jainkoak hautatua da.
biok bedeinkatzen zaituztet. Eta Moisesen legeari jarraiki, euren egiteko guztiak bete zituztenean, Jerusalen utzi eta Nazareta itzuli ziren. Jesusek 12 urte zituela, Jose eta Mariak Jerusalena eraman zuten bazko jaietara. Baina gurasoak etxera biatu zirenean, aurra eurekin zetorrela pentsatuz, Jesus haie jakingabe bertan gelditu zen. Irira itzuli ziren aurraren bila, eta hirugarren egunean aurkitu zuten tenpluan, lege maisu eta agureekin eserita. Nor da mutikoa horrelako galderak egiteko? Nazareteko Jesus da, gurekin etorri da. Mesedez, barkaiguzu. Entzun zioten guztiak txunditori gelditu ziren. Seme, zergatik egin diguzu hau. Zure aita eta ni oso kezkatuak eta nahigabetuak ibili gara zure bila. Zer dela eta nire bila? Ez altzen ekiten aitaren gauzetan ihardun beharra neukala. Beraiekin itzuli zen Nazareta, eta jakituriaz eta gorputzez azten zijoan, eta jainkoak eta gizonek geroz eta gogokoago zuten. Tiberius enperadorearen agintaldiko 15. Urtean, Pontzio Pilato zen Judeako gobernari. Herodes, Galileako agintari. Eta Anas eta Kaifas ziren apaiz nagusiak. Jainkoak Joani hitz egin zion basamortuan, eta Joan, Jordan ingur guztian ibili zen Damuzko bataioa aldarrikatzen, pekatuak barkatzeko. Damu zaitezte pekatuetaz! Bataia zaitezte, eta jainkoak barkatuko ditu zuen pekatuak! Gure Isaia zigarlearen liburuan idatzirik dagoen bezala. Mintzo bat deiadarka ari da basamortuan. Presta ezazue bidea jaunarentzat. Ireki jozue bide zuzena. Arana koro beteak izango dira. Mendi eta mendiskak beheitituak. Bide biurriak zuzenduak izango dira, eta bide malkarrak zelaiatuak. Eta gizadi osoak ikusiko du orduan, jainkoaren salvamena. Egin behar dugu. Esaiguzu zein bidea. Zuek zugekume ez besterenak. Egin behar dugu. Baina egin behar dugu. Bi soineko dituen. Nor naik. Eman bi ezaio bat. Bat ere ez duenari. Ze jana duenak berriz, bana dezala. Maixu. Gu zer gabiltzaileak gara. Ze egin behar dugu. Ez jaso legeak agintzen duen baino gehiago. Eta soldaduok, ze egin behar dugu. Ez kendu inori ezer gogorkeriaz. Ez egin inori gezurrezko salakuntzarik. Eta konformatu zuen soldatarekin. Esaiguzu, zu altzara, Kristo. Ni kurez bataiatzen zaituztet. Baina badator ni baino asko zaltxuago dena. Ni ez bain naiz inor, haren oinetakoen lokarriak askatzeko ere. Ark Espiritu Santuz eta suz bataiatuko zaituzte. Berarekin dakar sardea, alea lastotik bereizteko, eta bere mandiora jasoko du garia.
eta Espiritu Santua jaitsi zen Jesusen gainera uso irudian. Eta mintzo hau entzun zen zerutik. Zu zara nire seme maitea, zuregan dut atsegin. Jesusek 30 bat urte zituen bere zereginari ekin zionean. Espiritu Santuz beterik itzuli zen Jordandik eta honek basamortura gidatu zuen. Eta han egontzen 40 egunez deabruaren tentaldipean. Ez zuen ezer jan denbora horretan. Deabruak esan zion. Jainkoaren seme baldin bazara, agindu jozu harri horri ogi bihurtu dadin. Idatzirik dago. Gizona ez da ogiz bakarrik bizi, baizik jainkoaren hitzaz. Gero toki altu batetik, une batez munduko erreinu guztiak erakutsi zizkion deabruak. Hoie guztietako agintea eta intza emango dizkizut. Niri emanak izan baitira eta nahi dudanari emango dizkiot. Dena zurea izango da, gurtzen banauzu. Idatzirik dago jauna gurtuko duzu, zure jainkoa. Eta bera bakarrik zerbitzatuko. Orduan deabruak Jerusalena eraman zuen eta tenpluaren gorenera jasorik esan zion. Jainkoaren seme baldin bazara, bota zeure burua hemendik behera. Idatzirik baitago, jainkoak zu zaintzeko aginduko die aingeruei. Eta eskuetan eramango zaituzte zure oina, harriekin oztopa ez dadin. Idatzirik dago. Etzazu tentatu jauna zure jainkoa. Eta Nazareta heldu zen, bera hazi izan zen herrira. Kaixo. Kaixo. Eta larun bata izanik, sinagogan sartu zen ohitura zuenez. Eta Isaias igarlearen liburua eman zioten irakur zezan. Jaunaren espiritua nik handago. Berak hautatu bain nau behartsuei berri ona emateko. Gatibuei askatasuna iragartzera, eta itxuei ikusmena ematera bidali nau. Eta zapaldurik daudenak askatzera. Eta jaunaren grazi urtea heldu dela aldarrikatzera. Idatzirik zegoena bete. Gaur eta hemen bete da, idatzirik zegoen pasartea. Idatzirik zegoena bete? Mesiasek bakarrik bete dezake idatzirik dagoena. Egia da. Harako esaera aipatuko ditazuen oski. Sendagile sendazazu zeure burua.
Eta ondoren, Kafarnaunen egin omen dituzunak egin itzazu hemen zeure herrian. Benetan diotxuet ez da bere herrian onden igarlerik. Amildegian behera bota nahi zuten, baina Jesus haien erditik pasa, eta joan egintzen. Eta Galileako Kafarnaun izeneko herrira heldu zen. Erromatarren nazio okupaketa, begibistakoa zen edonon, eta tiraniatik libratuko zituen Mesias iritsi zain zegoen jendea. Bakea bedi zurekin. Baita zurekin ere. Txalupara igo naiteke, Simon? Bai, noski. Ez da bajoateko ibiliko. Itzegi guzu, jauna! Itzegi guzu, jauna! Itzegi guzu! Joan ziren behin bigizon templura otoitz egitera. Bat farisearra zen eta zergalaria bestea. Farisearrak zutik onela egiten zuen otoitz. Eskerrak ene jainko besteak bezalakoa enaizelako. Lapur, gaizkile edo ezkontza nahasle. Eta ez hor dagoen zergalari hori bezalakoa ere. Nik astean bitan egiten dut barau. Eta irabazien amarrenak ematen ditut. Zergalaria berriz urrun gelditu zen eta etzen begirik altxatzen ere ausartzen. Eta honela esaten zuen bular joka, ene jainko errukizakizkio bekatarioni. Aranik esan, zergalaria izan zen jainkoaren barkamenarekin etxeratu zena, eta ez farisearra. Bere burua goratzen duena beheratua izango baita. Eta bere burua beheratzen duena, aldiz goratua. Eramazu etxalupa ur sakonagoetara. Eta botaan arrantzarako sareak. Maixu, gau guztian jotake jardun dugu. Eta ezin izan dugu ez zeratera. Baina zuk diozun ezkero, ara joango nahi sareak botatzera. Santiago! Juan! Alden du nigandik, jauna. Pekatari bat naiz. Ez izan beldurrik. Gaurtik giza arrantzale izango zara. Zatozten igana eta entzun nire hitzak. Entzun niri eta bizia izango duzue. Bilazazue jauna aurkitua izan daitekeen artean. Egiozue dei hurbil dagoen bitartean. Uzbezagaiztoak bere bidea, eta gizon bekatariak bere pentsamenduak. Eta itzul bedi jaunarengana, ura errukituko baitzaio. Zeren haren barkamena ugaria izango da, pozik irtengo zarete eta bakean joango.
dator! Jauna, mesedez, Jesus! Salbazazu arren ene alaba bakarra! Erruki zakizkio, jauna! Amabi urte ditu eta hiltzen dago! Mesedez, zatoz, zatoz nirekin! Jairo sentitzen dut. Jesus! Ila zure alaba, ez eman neke gehiago maixuari. Ez izan beldurrik, izan fedea. Eta zure alaba salbatuko da. Ez egin negarrik. Neskatoa ez dago hilda, lo baizik. Neska, jaiki zaitez. Ema jozu ejaten. Eta harren. Ez inori esan hemen gertatua. Horren ondoren, zergalari bat ikusi zuen Mateo Lebizeritzena, hiriko atean eserita, zerga kobratzen. Jarrai niri. Eta Jesus mendira igo zen otoitz egitera, eta gau osoa jainkoari otoitzean eman zuen. Eguna argitu zuenean, ikasleetatik 12 aukeratu eta apostolu izendatu zituen. Simón, Pedro izenez deitu zuena. Andrés, onen anaia. Santiago. Juan. Felipe. Bartolomé. Mateo. Tomás. Santiago, Alfeoren semea. Simón, izengoitiz, Zelotes. Judas. Santiagoren anaia. Eta Judas Iskariote, saltzaile gertatu zena.
Zorionekoak behartxuak, zuena baita jainkoaren erreinua. Zorionekoak goze zaretenok aseko baitzarete. Zorionekoak negar egiten duzuenok barre egingo baituzue. Zorionekoak zuek jendeak gorrotatu mesprezatu eta madarikatzen zaitzatenean gizonaren semea delata. Poztu zaitezte egun horretan eta alaitu handia izango data zuen saria zeruetan. Hoien arbasoek ere gauza bera egin baitzuten igarleekin. Amasei, amazazpi, emezortzi, emeretzi, hogei. Ez daukat diru gehiago. Nola ez daukazula diru gehiago? Zoritxarrekoak abiratxok. Izan abaitu zuen zuen poza. Hau zoratua dago, ez du abiratu nahi. Zoritxarrekoak barre egiten duzuenok. Antxi eta negarre egingo baitu zuen. Zoritxarrekoak jendeak goraipatzen bazaituzte. Hoien arbasoek ere gauza bera egin baitzuten sasi igarleekin. Baina entzuten didazuen oi hau diotxuet, maitatu zuen etxaiak. Egin on gorroto zaituztenei. Bedeinkatu madarikatzen zaituztenak. Egin otoitz iraintzen zaituztenen alde. Norbaitek masailan jotzen bazaitu. Eskaintza jozu bestea ere. Inork berokiak entzen badizu, utziozu zure alkandora ere eramaten. Zerbait eskatzen dizun edon hori, emaiozu. Eta zurea denak entzen dizunari. Ez biurrarazi. Egin besteei, besteek zuei egitean aizen uketena. Maite zaituztenak bakarrik maite badituzue. Ze eskerron zor zaizue. Pekatariek ere gai dira horretarako. Eta on egiten dizuetenei bakarrik egiten badiezue on. Zer du horrek apartekorik. Pekatariek ere egiten dute hori. Baina nola zuki dezake. Eta nola zitz egiten dio. Lotsagarria da. Ez. Maitatu zuen etxaiak. Egiezue ongi. Emantzazue ordainaren zain egon gabe. Eta zuen saria handia izango da. Horrela goi-goikoaren seme izango zarete. Bera ere ona baita gaiztuekin eta eskertxarrekoekin. Izan errukiorrak, zuen aita errukiorra den bezala. Salba gaitzazu, Jesus! Ez epaitu eta etzarete epaituak izango. Ez inor gaitzetsi. Eta etzarete gaitzetsiak izango. Barkazazue. Ta barkatuak izango zarete. Gida gaitzazu, jauna. Eman eta emango zaizue zuei ere. Zeuok erabiltzen duzuen neurriz izango zareten neurtuak. Itxua izan ote liteke beste itxu baten gidari. Ez aldira biak zuloren batean eroriko. Zertan zaudean aiaren begiko lastoari begira zeurean duzuna behazo hartzen ez pasara. Masu, gida gaitzazu! Behar zaitugu, jauna! Zorioneko azu munduratu eta hasi zintuena. Zorionekoagoak jainkoaren hitza entzuten dutenak, ta gero bete. Ezagutu nahi nuke gizon hori. Zer uste duzu, Simon? Mesias dela? Farisear honek bazkaltzera gonbidatu zuen Jesus. Eta Jesus joan zen, eta mailean eseri zen. Tira aurrak, zoazte, entzunduzue? Tira, zoazte, beti biurrik erian dabiltza. Zertara etorri dauna, ez dakit.
zertan ari da. Gizon hau benetan igarle baliz, jakin beharko luke ze emakume mota denukitzen ari zaion hau. Pekatuzko bizitza daraman emakumea. Badakit nor den emakumea hau, Simon. Eta zerbait esan nahi dizut. Behin gizon batek bi zordun zituen. Batak 500 denario zortzizkion eta besteak 50. Eta nola ezin zioten ordaindu, barkatu egin zien biei zorra. Nork maiteko ote du gehiago? Diru gehien barkatu zaionak nire ustez. Zuzen zaude. Ikusten duzu emakume hau? Zure etxean sartu naiz eta ez didazu oinetarako urik eskaini. Emakume honek ordea malkoz busti dizkitoinak eta bere ileaz txukatu. Zuk ez didazu musurik eman. Bera berriz sartu naizenetik nire oinei musuka ari da. Ez didazu burua olioz igurtzi. Baina bera kusain gozoz gantzutu dizkitoinak. Horregatik diotxut. Bere maitasun ugariak asko barkatu zaiola erakusten du. Baina gutxi barkatu zaionak. Maitasun gutxi agertzen du. Pekatuak barkatuak dituzu. Zure sinesmenak salbatu zaitu, zoaz bakean. Nik... ez dakit. Geroztik Jesus herri-zerri ibili zen jainkoaren erreinuaren berri ona irakasten. Amabiak berekin zituen, eta baita espiritu gaiztoetatik libratu zituen zenbait emakume ere. Maria, Magdalakoa deitzen ziotena. Joana, Kusaren emaztea, zein Herodesen etxezaina baitzen. Eta Susana. Baina Herodesek, Erromak izendaturiko Galileako agintariak, preso sartu zuen Joan bataiatzailea, Herodes anaiaren emaztearekin ezkontzea gaitzetsi zuelako. Eta? Nahingo ateetan hileta batekin egin genuen topo, hildakoa alargun baten seme bakarra zen. Jesusek ikusi eta errukitu egin zitzaion, handakukitu eta esan zuen. Gazte, hiri esaten diat, jeikiadi, orduan hildakoa eseri egin zen. Eta Jesusek amari eman zion. Galdeiozu, ea beraten benetan etortzeko azena. Ala beste baten zai egon behar dugun. Maixo. Maixo. Joan bataiatzaileak bidali gaitu galdetzera etortzekoa zen azuzaren, ala beste baten zai egon behar dugun. Esan Joani ikusi eta entzun duzuena. Itxuek ikusten dute, errenak badabiltza. Zorionekoa niregan uste osoa duena. Tira eta altxan azazu. Ongi da, ikusten duzu? Bai, orain bai. Nekazari bat hazia ere itera irten zen. Ale batzuk bidera erori eta oinpean hartuak izan ziren. Eta txoriek jan zituzten. Beste batzuk harri artean erori ziren.
baina hauek erne zirenean jihartu egin ziren urik ezagatik. Beste ale batzuk sasi artera erori ziren, eta beraiekin sasia aztean, ito egin zituzten. Besteak lurronean erori ziren, eta hazi eta usta ona eman zuten. Bateko ehun batez beste. Maixu, zergatik hitz egiten diozu jendeari parabola bidez? Zuei eman zaizue ezagutzera jainkoaren erreinuaren misterioa. Baina bestei parabola bidez hitz egin behar diet. Begiratu arren ez dutelako ikusten, eta entzun arren ez dutelako ulertzen. Ona hemen zer esan nahi duen parabolak. Hazia, jainkoaren hitza duzue. Bidera erori diren aleak berriz hitza entzun dutenak dira. Baina deabrua etortzen da eta hitzak entzen die bihotzetik sinetsi ez dezaten ta salba ez daitezen. Harri artean erortzen direnak hitza entzun ta pozik hartzen dutenak dira. Baina sustrairik gabe. Denbora gutxiz sinesten dute. Eta tentaldi garaian, huts egiten dute. Sasi artera erortzen direnak mezua entzun dutenak dira. Baina bizitzako kezka, aberastasun eta txeginak direla medio ito egiten dira. Ta ez dute alerik ematen. Lurronean erortzen direnak berriz. Bihotzon eta zabalez hitza entzun eta gordetzen dutenak dira. Eta ekimenez uzta ona ematen dutenak. Inork ez du griselua pizten gero estaltzeko, edo oheazpian sartzeko. Argi mutilaren gainean jartzen da, sartzen direnek argia izan dezaten. Ez dago ezer gordeta agertuko estenik, ez da eskutuan ere jakingo eta argitara aterako estenik. Kontu beraz nola entzuten duzuen, zeren duenari gehiago emango baitzaio. Eta ez duenari aldiz eduki uste duena ere kentu egingo baitzaio. Maixu. Ama eta nahi arrebak atarian dituzu, ikusi nahi zaituzte. Jainkoaren hitza entzun eta betetzen dutenak dira nire ama eta nahi arrebak. Egun batez, Jesus ontzi batera igo zen bere ikasleekin eta esan zien. Goazen aintziraz bestaldera. Eta uretan zijoazela loak hartu zuen Jesus. Non da zuen sinesmena. Eta Gadaran lehorreratu ziren, Galileaz bestaldeko aintzira bazterrean.
Jesús. Goikoikoaren seme. Zer nahi duzu nigantik? Arren. Enazazu oinazetu. Nola duzu izena. Legioa. Arren jauna. Ezkaitzazu listera gaurti. Utzikuzu. Arren. Urte taldean sartzen. ¡Ey! ¡Dios y doaz! ¡Geldior! ¡Geldior! Eta de abruak gizonagandik irten. ¡Zatozte ona! Eta txerrietan sartu ziren. Zaitez hemendik! Zu, bai! Aztia lakoa! Buzkaitzazu bakean! Zu aztoki honetatik! Aldegizu! Aldegizu! Zuazen tokira jarraituko dizot. Utzidazu, zurekin joaten. Zoaz etxera. Eta esan jainkoak zer egin dizun. Jesus eta bere ikasleak Betsaida aldera aldendu ziren. Baina jendetzak oharturik jarraitu egin zieten. Arratsalde beranduan Pedrok esan zion. Maixo, bidaltzazu jendea. Toazela inguruetako herriska eta baserrietara ostatu eta jateko bila. Hau toki bazterra baita. Zergatik ez diezu ezeuok ematen jaten? Baina jauna, ez daukagu bostogi eta bi arrain besteri. Bedeinkatua zu gure jaun eta jainkoa. Zeru lurretako errege. Bedeinkatua lurretik ogia ematen diguzun hori. Miraria, miraria. Nor naizela dio jendeak. Batzuek diote Joan bataiatzailea zarela. Beste batzuek Elias zarela. Eta badira antzinako igarle bat zarela diotenak ere. Berriro piztuta. Ta zuek zer diozue? Nor naiz ni?
jainkoaren mesias. Hau ez diozue inori esango. Gizonaren semeak asko sufritu beharko du. Eta gaitzetsia izango da. Hil egingo dute, baina hirugarren egunean piztuko da. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Inork etorri nahi aldu nirekin. Nik jarraitu nahi dizut. Baina mesedez, utzi dazu lehenik etxeko eiagur esaten. Eskua goldeari ezarri eta atzera begiratzen duena, ez da gai jainkoaren erreinurako. Nire ondoren etorri nahi duena, ahaztu bedi bere buruaz. Arbeza eguneroko gurutzea eta jarraibekit. Bere bizia gorde nahi duenak galdu egingo du. Baina niregatik bizia galtzen duenak, salbatu egingo du. Zertarako du gizonak mundu guztia irabaztea, bere bizia galtzen eta ondatzen badu. Inor nitaz eta nire itzaz lotsatzen bada. Gizonaren semea ere lotsatu egingo da hartaz bere aintzan datorrenean. Eta aitaren eta ingeru santuen aintzatan. Egia diotzuet. Hemen daudenetako batzuk ez dira hilko jainkoaren erreinua ikusi gabe. Orduan, Jesusek hartu zituen berekin Juan, Santiago eta Pedro, eta mendira igozen otoitz egitera. Otoitzean ari zela, haren aurpegia antzaldatu egintzen, eta jantziak txuri dizdiratsu bihurtu zitzaizkion. Bapatean bi gizon agertu ziren berarekin hizketan, Moises eta Elias ziren, eta zeruko aintza agertzen ziren. Zu beteko duzu jainkoaren asmoa. Jerusalenen hilko zara. Haiek joatean, Pedrok esan zion Jesusi. Maixo, zeinen ederki gauden hemen. Egin ditzagun hiru txabola. Bata zuretzat? Hau esaten ari zela. Bestea Moises... Odei batek estali zituen eta ikasleak beldurtu egin ziren, eta mintzo bat entzuntzen odeitik. Hau xedu tene semea, ene hautatua, entzun berari. Maixu, maixu, ardura zaitez arren nire semeaz. Mesedez, mesedez, sendazazu. Nire seme bakarra da. Zure kaslei eskatu diet espiritu hori atera dezailoten, baina ezin izan dute. Jende fedegabe eta makurra. Noiz arte egon beharote dut zuen artean eta zuek jasaten. Ekartzazu semea. Oh.
Jauna, irakatsi guzu otoitzean, Joanek bere ikaslei irakatsi zien bezala. Otoitz egitean esan, gure aita zeruetan zaudena. Santu izan bedizure izena. Etor bedizure erreinua. Egin bedizure naia zeruan bezala lurrean ere. Emai guzu eguneroko ogia. Barkatu gure pekatuak guk ere gaitz egiten diguten guztiei barkatzen diegun ezkero. Eta ez guten taldira eraman. Baina libra gaitzazu gaitzetik. Eskazazue, eta emango zaizue. Bilazazue eta aurkituko duzue. Joatea eta zabalduko zaizue. Zeren eskatzen duenak jasoko du. Eta bilatzen duenak aurkituko du. Eta atea jotzen duenari irekiko baitzaio. Zuetako norbaitek ausa zaita izanik emango telioke semeari. Sugea honek arraina eskatuta. Edo luartza arraultzea eskatuta. Ba, zuek gaiztuak izanik semeei gauza honak ematen badizkiezue. Zenbatez areago ez die zeruko aitak, Espiritu Santua emango eskatzen diotenei. Ara, nik esan. Ez zaitezte kezkatu bizitzeko ze jango. Eta soinean ze jantziko. Bizitza janaria baino gehiago baita, eta gorputza jantzia baino gehiago. Begira belei. Ez dute ereiten, ez ustari biltzen, ez daukate mandiorik, eta aleri, bazkatzen ditu jainkoak. Zenbat gehiago etzarete zuek txoriak baino. Zuetako nor, kezkaren kezkaz, luzalezake bere bizia apur bat ere. Gauzari txikiena ezin baduzu egin, zertarako kezkatu gainerakoaz. Begira liliak, nola azten diren. Ez dute iruten, ez nekatzen. Eta Salomon ere bere ospe guztian etzen jazten horiek bezain apain. Beraz, jainkoak, onela jazten badu bihar sutara botako den kanpoko belarra. Zenbat gehiago ezote zaituzte zuek jantziko. Fede gutxiko jendea. Handitu iguzu fedea, jauna. Mostaza hazia ainako fedea bazenute. Arbola honi esango zeniokete. Atera ondotik eta erroa di itxasoan. Eta obeditu egingo lizueke. Beti izango dira bekaturako tentaldiak, baina doakabea bestei bekatu eragiten diena.
Obeluke errotarria lepotik lotu eta itxasora botako balute. Txiki hauetako bat galbidean jarri baino. Zeren antza du jainkoaren erreinuak. Mostaza haziarena. Gizon batek mostaza hazia ere iten du bere soroan. Landarea azten da, eta zuaitz bihurtzen da, eta txoriek abiak egiten dituzte haren adarretan. Ez dakit oso ongi zertaz ari den. Zergatik jaten eta edaten duzue zergalari eta bestelako pekatariekin. Sano dagoenak ez du sendagile beharrik, gaixo dagoenak baizik. Ni enaiz etorri zintzoei dei egitera, pekatariei baizik. Itz egiguzu zure erreinuari buruz, jarraitu mesedez. Ez izan beldurrik ene hartaldetxoa. Zuen aitaren gogoa eta txegina baita. Erreinua zuei ematea. Saldu dituzuenak eta eman behartxuei. Eskura itzazue ondatuko ez diren poltsak eta aberastasunak zeruan. Han ez baititu lapurrak ostuko. Eta ez txitsak jango. Zeren aberastasuna non, han baita bihotze ere. Emakume, libra zaite zeure gaitzetik. Begira! Sendatua dago! Miraria da! Sendatua dago! Etorrita ikusi! Koretxia bedi jauna! Hemezortzi urte gaixonik! Hainkoak bedeinka zaitzala, jauna! Sei egun dira astean lana egiteko. Zatozte egun horietan sendatuak izatera, baina raspeta zazue larun bata. Itxura zaleak! Ez alduzue agian larun batez astoa edo idia ikulutik askatzen ura edan arazteko. Eta emakume hau, Abrahamen alaba hau, azken 18 urte hauetan Satanasek gaitz batekin lotuta zeukan hau. Ez altzen bidezkoa lokarri horretatik larun batez askatzea. Maisu ona. Ze egin behar dut betiko bizitza iritsi ahal izateko. Zergatik esan didazu ona. Bat bakarrik da ona, jainkoa. Badakizkizu aginduak. Ez nahastu ezkontza. Ez inorril, ez ostu, ez egin gezurrezko testigantzarik. Eta horretu aita etama. Gazte-gaztetan dik bete ditut nik agindu hoi eguztiak. Gauza bat gelditzen zaizu oraindik. Saldu duzun guztia eta eman behartxuei. Ala, zeruan izango duzu aberastasuna. Gero etorri eta jarrain niri. Baina merkataria gara? Eta aberatsak? Bainek ez sartuko direla aberatsak jainkoaren erreinuan. Errazago izango da gamelua jostorratz begitik pasatzea. Jainkoaren erreinuan aberatsa sartzea baino. Orduan, nor salba daiteke? Gizonarentzat ezinezkoa dena jainkoak badezake. Non dago zehatz mehatz jainkoaren erreinu hori? Jainkoaren erreinua ez da etorriko ikusteko moduan. Ezingo da esan, begira, ona hemen edo araan. Jainkoaren erreinua zuen artean baitako. Helduko da garaia gizonaren semearen egun bat bederen ikusi nahiko duzuena. Baina ez duzue ikusiko. Zeren tximistak zeruan dizdiz egiten duen bezala, hala izango baita gizonaren semea bere etorrera egunean. Baina, asko sufritu beharko du aurretik, eta egunotako jendeak gaitzetsi egingo du.
Errazago baita zerulurrak desagertzea legearen letra izpirik txikiena ere ez betetzea baino. Igarle eta errege askok ikusina izan zuten zuek ikusten duzuena eta ez zuten ikusi. Ta entzuten duzuena entzun eta ez zuten entzun. Zer egin behar dut? Zer dago idatzia legean? Ze irakurtzen duzu? Maitazazu Jainko jauna. Bihotz bihotzez, zure gogo guztiz, zure indar guztiz, zure adimen osoz. Talagun urkoa zeure burua bezala. Ongi erantzun duzu, hori egiten baduzu biziko zara. Tan ordut lagun urko. Soldaduak ez behintzat. Ez da Cesar ere. Bazi joan behin gizon bat Jerusalendik Jerikora eta lapurren eskuetan erori zen. Hauek biluztu eta zauritu ondoren bidean utzi zuten erdi hilik. Hain zuzen, apaiz bat zetorren bide hartatixe. Baina ikusi zuenean, beste bide ertzetik aurrera igaro zen. Handik pasa zen lebitar bat ere. Ikusi zuen, eta aurrera egin zuen. Baina bide beretik zetorren samariar bat gizona ikustean errukitu egin zen. Hurbildu zitzaion, zauriako lio eta ardo zigurtzi, eta lotu egin zizkion. Ondoren asto gainean hartu ostatura eraman eta zaindu egin zuen. Biharamunean, biden ario atera eta ostalariari eman zizkion esanez, zaindu gizon hau. Eta gehiago gastatzen baduzu ordainduko dizut natorrenean. Hiru hoietatik, nor uste duzu izan zela lapurren eskuetan eroritakoaren lagun urko. Errukituta lagundu zion. Ba eginzuk beste horren beste. Utzi aurrei niregana hurbiltzen, ez galerazi. Horrelako entzat baita Jainkoaren erreinua. Benetan diotsuet. Jainkoaren erreinua aur batek bezala onartzen ez duena, ez da inoizan sartuko. Haurtxo hau nire izenean hartzen duenak ni hartzen nau. Eta ni hartzen nauenak ni bidali nauena hartzen du. Horregatik zuen arteko txikiena da handiena. Ze gertatzen da? Nazareteko Jesus ari da hemendik pasatzen. Jesus! Jesus! Daviden semea, erruki zaitez nitaz, arren! Zer nahi duzu nik egitea? Ikusi egin nahi dut berriro. Ikusazu. Zure sinesmenak sendatu zaitu. Ikus dezaket. Ikus dezaket. Ikus dezaket. Jesus Jerusalena bidean zijoala, jendetza handiak inguratzen zitzaizkion edonon, salvaziorako bidea erakusteko eskatzen zioten, eta gehiago irakasteko Jainkoaren erreinuaz. Gizon hau igarle bat da, benetan! Salba gaitzazu! Erakutsi guzu egiazko bidea, jauna! Jendea hasita zegoen Jesus jaun eta maixu bezala onartzen. Bazen Jerikon Zakeo izeneko zergalari bat. Hainbesteko gogoa zuen gizon honek Jesus ikusteko, non arbola baten gainera iko baitzen jendetzaren gainetik ikusi ahal izateko. Zakeo, jetxi zaitez berehala. Gaur zure etxean geldituko naiz eta. Nire etxean? Horren etxean gelditu nahi duzu, jauna? Zer
ergalari baten etxera aldoa ostatuz. Entzun. Entzun denok, nire ondasunen erdia, behartxoi emango diet. Eta norbaiti, ez erostu badiot, lau alako gehiago bihurtuko diot. Ez da sinestekoa. Zer gabiltzaile bat dirua banatzen, ala jaina. Gaur iritsi da salbamena etxe honetara. Zeren gizon hau ere Abrahamen ondorengoa da. Gizonaren semea galduak bilatu eta salbatzera etorri baita. Entzun. Jerusalena joango gara. Eta han beteko da igarleek gizonaren semeari buruz idatzitako guztia. Arrotzen eskuetan utziko dute. Iseka zartuko dute, irainka listuka zigor kolpeka. Ta hil egingo dute. Baina hirugarren egunean, piztu egingo da. Gizadiaren pekatuengatik illa izango zela bazekien arren, Jerusalengo bidea hartu zuen. Jendea pozez beterik zegoen haren etorreraz eta errege aldarrikatzen zuten. Maixu, agindu Jesu zure ikaslei isiltzeko. Egia esan, hauek isilduko balira, harriak hasiko lirateke deiadarka. Bakea, ohorea, osasuna! Jerusalena hurbildu eta ikusi zuenean, esan zuen negarrez. Jakingo bazenu. Zein den gaur bakerako bidea, baina ez duzu ezagutuko. Etorriko dira bai egunak, zure etxaiek luebak izinguratu eta alde guztietatik erasoko dizutenak. Eta guztiz suntxituko zaituzte. Zu eta zure umeak. Eta ez dute harririk harri gainean utziko, ez baitute ezagutu jainkoa salbatzera etorri zaizun eguna. Jerusalengo tenpluak, gehiago zirudien salerosketarako azoka, otoitzerako toki baino. Idatzirik dago! Nire etxea otoitzetxe izango da! Zuek ordea lapurtzulo bihurtu duzue!
ari da! Gelditu! Gelditu! Deitu guardiei! Deitu guardiei! Zenbait politikari eta erlijio bururen aurkakotasuna azten zihoan, herriak erregetzat hartzen baitzuen Jesus. Jakin dudanez, jende asko keuren erregetzat daukate. Errege? Enmagaldu eskale eta lapurren errege. Kontu zarra da, etortzen dira aldarrika eta berehala aztuak daude. Ez izan itsuak, bere jarraitzaileak erozta gehiago dira. Miretsi egiten du jendeak. Eta erregetzat daukate. Gauza bat utzi nahi dizuet argi. Gizon honek iskanbilak sortzen jarraitzen badu, zuena izango da hartura. Behar bada arrazoitu. Aurre egingo diogu Galilearrari. Eta Jesusek idazlari eta farisear itxurazalen aurkako erasoak areagotzen zituen bitartean, bere jarraitzaileak ere ugaldu zihoazen. Baina gaitzesten zituen haien aurkakotasuna ere gora zihoan. Oso txikia da. Ezin digula gehiago eman. Benetan diotsuet. Alargun gaixo horrek inork baino gehiago eman du. Besteek sobera zutenetik eman baitute. Baina horrek, bere eskasian, bizitzeko zeukan guztia eman du. Esaiguzu. Ze aginpidez mintzatzen zara horrela. Nork eman dizu eskubidea. Nik ere badut galdera batzuentzat. Nork eman zion Joani bataiatzeko aginpidea, jainkoak ala gizonek. Ze erantzungo diegu? Jainkoak eman ziola esaten badugu, esango du, zergatik etzenioten sinetsi. Eta gizonek esaten badugu berriz harrika emango digute. Sinetxiri baitaude Joan igarle zela. Ez dakigu nork eman zion. Banik ere ez dizuet erantzungo zeagin bidez ari naizen. Behin gizon batek mahasti bat landatu zuen. Nekazariai errentan eman, ta urrutira joan zen aldi baterako. Mahatsa heltzean morroi bat bidali zuen, nekazarien gana. Nagusiari zegokion zatia eman ziezaioten. Baina nekazariek jipoitu eta eskutsik bidali zuten. Beste morroi bat bidali zuen. Baina ura ere jo, irainez bete eta eskutsik bidali zuten. Oraindik hirugarrena bidali zuen. Eta ura ere zauritu eta kanpora bidali zuten. Orduan mahasti jabeak esan zuen, zer egingo dut. Neure semea bidaliko dut, ura errespetatuko dute. Baina nekazariek ikusi zutenean esan zuten. Hori da oinordekoa, hil dezagun eta jabegoa gurea izango da. Esaiguzu gehiago. Ta mahastitik atera, ta... Hile gintzuten. Zer egingo duzuen ustez mahasti jabeak nekazari hoiekin? Joan eta hilko ditu eta beste batzuei emango die mahastia. Ze esan nahi du liburu santuko idatziak. Etxegileek balio gabetzat utzitako harria. Harri horixe gertatu da giltzarri. Harri horren gainera erortzen dena zatikatua geldituko da. Eta harria inoren gainera erortzen bada, mila txiki egina utziko du. Maixu, badakigu zuzen hitz egiten eta irakasten duzula. Eta ez duzula nor zein den begiratzen, baizik eta egiaz jainkoaren bidea zein den irakasten duzula. Esaikozu, zilegi altzaigu zergak ordaintzea Erromako enperadoreari, ala ez? Kontuz jauna, ziria sartu nahi dizu eta! Emaidazue txampon bat. Noren aurpegia agertzen da txanpon honetan? Zesarrena! Ba eman Zesarri!
Cesarrena dena. Eta jainkoari, jainkoarena dena. Zer antzuten diozu horri? Etorri zen bazkoa izeneko jaia. Egun horretan legamigabeko ogia janoi zen. Jesusek Pedro eta Juan bidali zituen aurretik bazko afaria prestaz ezaten. Banuen gogoa bazko afari auzuekin egiteko nire nekaldiaren aurretik. Zeren egia esan, ez dut berriro ospatuko jainkoaren erreinuan betetzen ez den artean. Bedeinkatu azu gure jaun eta jainko, den guztiaren errege. Matxondotik frutua emateagatik. Artu eta banazazue zuen artean. Nik ezpaitut berriro edango matxondoaren fruitutik jainkoaren erreinua etorri arte. Bedeinkatu azu gure jaun eta jainko, den guztiaren errege, lurretiko gia emateagatik. Hau nire gorputza da zuentzat ematen dena. Egizue hau nire oroigarri. Edanontzi hau nire odolezko hitzarmen berria da, zeina zuentzat isuriko baita. Baina ni salduko nauenaren eskua nirekin dago mailan. Gizonaren semea hilko da, jainkoak erabaki bezala, baina doakabea ura salduko duena. Ezin liteke. Ezin eskua da. Ez eguzun orden jauna. Zuetan nagusiena izan bedi gazteenaren pareko. Eta agintaria zerbitzariaren pareko. Zeren, nor da handiago? Mailan eserita dagoena? Ala zerbitzen ari dena? Mailan eserita dagoena ez ote? Eta ala ere, ni zerbitzari bezalanago zuen artean. Nire estualdi guztietan nirekin izan zarete. Horregatik, aitak niri eman zidan bezala. Nik zuei ematen dizuetagin bidea. Nire mailan jango eta edango duzue nire erreinuan. Eta tronuan eseriko zarete Israelgo amabi leinuak epaitzeko. Orduan ez dago saltzailerik. Simon, begira. Zuek guztion atzetik dabil gero Satan. Garia galbaian bezala, ona txarretik apartatzeko. Baina nik zure alde otoitz egin dut fedea galez dezazun. Eta nire gana bihurtzen zarenean sendoitzazu zeure senideak. Jauna, presnago zurekin gartzelara joateko. Eta eriotzera ere. Ara, Pedro. Gaur rolarrak jo baino lehen, hiru aldiz ukatuko duzu ni ezagutzen nauzunik. Esku utxik bidali zintuzte danean izan altzen duten ezeren faltarik. Ez zerrenik ez. Orain ordea poltsa eta zakutua dituenak arbitza, eta ezpatarik ez duenak saldu berokia eta erosbeza. Zeren,
liburu santuan idatzirik baitako, gaizkiletzat hartu zuten, eta nitaz idatzirik dagoen guztia laster beteko da. Jauna, ona hemen bi ezpata. Nahikoa dira. Eta zaharren kontseiluak bilera egin zuen Jesusen gandik nola libratu erabakitzeko. Orduan, Satan Judasen barruan sartu zen, Iskariote deitzen zioten amabietako batengan. Eta zaharrekin hitzartu zen Jesus harrapatzeko. Jesus, Jerusalen utzi, eta Oliamendira joan zen otoitz egitera. Egizue otoiz tentaldian ez erortzeko. Judas Iskariotek, 30 txanpon zilarren truke saldu zuen Jesus. Jesusek bazekien, gizadiaren pekatuengatiko bere heriotzordua gainean zela, eta otoitz egin zuen. Aita, nahi baduzu ken nigandik kalizau, baina ez bedi egin. Nire naia, zurea baizik. Orduan, aingeru bat agertu zitzaion zerutik indarra ematera. Eta izerdia lurreraino zerion, odol tanto handiak bailiren. Zergatik zaudetelo. Jaiki zaitezte. Ta egizue otoiz tentaldian ez erortzeko. Judas. Musu batekin saltzen alduzu gizonaren semea. Jauna, erasako aldiegu ezpataz! Atxilo zazue! Uztazu, nahikoa da. Miraria. Zergatik ezpatak eta makilak gaizkile bat banintz bezala. Egunero zuekin izan naiz tenpluan eta ez didazue eskurik erantzi. Baina oraintxe da zuen ordua. Ilunpean nagusi denean. Atxilo zazue. Zaintza zure ongi. Eta soldaduek atarira eraman zuten, eta isekaz hasi zitzaizkion juduen errege deituz. Horra erregearen gainjantzia!
Ei, juduen errege zaizpa, ea erakutsigo. Konoa jarri behartza jok erregeari. Gizon hau ere Jesusekin zegoen. Emakumea, ez dut ezagutzen eta. Biak batera ikusi ditut. Ze sentitzen da jendeari beti gora begiratzean? Zu ere hoietako bat zara. Enaiz hoietakoa. Bai, hau ere Jesusekin zegoen. Gainera, Galilearra da. Joan adi hemendik. Tira, gizona, ez dakiz zertaz ari zaren. Jesusek itzulirik Pedrori begiratu zion. Orduan Pedrok jaunak esandakoa gogoratu zuen. Gaur rollarra jo baino lehen, hiru aldiz ukatuko nauzu. Jauna, barkaidazu, erregutzen dizut, jokatzazu zure handitasunaren arabera. Zuk, barkatu zenien gure gurasoei, zure hitzaren aurka txazirenean. Zerretu zinen, baina ez zenituen suntxitu. Maite zenituelako, eta itunaren leialtasunez errukitu egin zintzaizkien. Nork joa? Igerriok nor joko hauen orain. Geldi! Gelditzeko esan dizue. Ekarri konseiloaren aurrera. Guazen! Zaharren konseilua, Jesusi itaunketa egiteko bildua zegoen. Esaiguzu, zu altzaitugu Mesias. Baietz esaten badut, ez didazu esin etxiko. Eta galdetzen badizuet ez didazue erantzungo. Baina aurrerantzean gizonaren semea jainkoa alguztidunaren eskuinean eserita egongo da. Berazu zara, jainkoaren semea. Bai, ala naiz. Nork eman dizu hori esateko aginpidea? Jainkoaren semea da, ezin baiezkoa zara. Errut! Zera erabak. Denok entzun dugu zeure hautik esan duzuna. Pilatoren gana eramango dugu. Bai, eraman dezatela. Bera jakiko atzatela. Mugi!
eta Pontzio Pilatoren gana eraman zuten. Erromatar prokuradoreetan gaiztoenaren gana, milaka gurutzilketaren arduradun baitzen. Zertara zatozte, goizean horren goizik. Herrian ahastarazten aurkitu dugu gizon hau. Tenpluko azoka dena hankaz gora bota zuen. Ze zigor ezarriko diozu. Emazu epaia. Egia esan ez diot gizon honi kondenatzeko errurik aurkitzen. Errudun da. Emperadoreari etzaiola zergarik ordaindu behar dio. Eta bera dela mesias esaten du. Erregea. Erregea? Zu altzaitugu berazku duen errege. Zeuk esan duzu. Galilean hasi zen eta honaino iritsi da. Galileatik? Gizon hau Galilearra da? Kasu horretan, hobe izango dugu Herodesen esku uztea. Oraindik Jerusalenen dago, ez da? Eraman Herodesen gana. Nor zarela esaten duzu? Nortzuk ikasle deitzen dituzunak? Diotenez, mirariak egin ditzakezu. Egizuan niretzat? Jauna. Herrian astarazten aritu da gizon hau. Berak dioenez. Errege da. Gizon hau? Errege? Maiestate. Zigortzazue. Eraman Pilatoren gana. Bere probintzia dau. Gizon honek ez du ezer egin heriotza merezizeko modukorik. Zigoraraziko dut eta ondoren libre ustezaten aginduko dut. Jauna gogorazazu bazkoa dela eta gizon bat libre ustera behartua zaudela. Horrela da bere azustazu libre, Barrabas. Hori da. Ta zigortu gizon hau. Gurutziltzatu! Bai, gurutziltzatu! Zu, eta zu, zigortzazue. Zeren zai zaude, Pilato! Jesus da! Zergatik zigortzen duzue horrela? Uztazue, mesias da! Ez du ezer egin! Altxazazue. Baina herriak are eta gehiago ekiten zion deiadarka gurutzean hiltzeko.
eta Pilatok Jesusen heriotzigorra sinatu zuen. Haiek eskatu bezala, Barrabas askatu zuen, matxinada eta heriotzeagatik preso zegoena, eta juduen esku utzi zuen Jesus gurutziltza zezaten. Izena. Zireneko Simon, jauna. Lagundu jazu. Moztu sokak! Egiten dugu zuregatik, edan jauna, edan. Jerusalengo alabak, ez egin negar nikatik. Zeuengatik eta zeuen umeengatik baizik. Zeren egurrezearekin hau guztia egiten badute. Zer ez dute egin goiarrarekin. Lagun bekizu jainkoak, jauna, lagun bekizu. Zure alde otoitz egingo dugu. Aurrera, kentu albora, tira! Thank you.
Barkaiezu, aita. Ez baitakite zeari diren. Besteak salbatu baditu, salba dezala bere burua. Bai, jaitxia di gurutzeti! Egizak orain ire mirarietako bat! Eta Jesus, bi lapurren artean gurutziltzatua izan zen, jainkoaren igarleek ehundaka urte aurretik iragarria bete zedin. Hau ez du gero edozein mistikoren soinekoa! Nik ere nahi diak! Zaudete! Txotxe egingo diak! Nire etzak izan. Nire etzak izan. Eta idazkun bat ipini zioten buru gainean. Hau da juduen erregea. Salbazak eure burua juduen erregea baldin baiz. Esaten, mesia zintzela. Salbazak, eure burua, eta salbagaitzak gu ere. Ez anaiz jainkoaren beldur, gu biok merezita gaude kemen. Baina, gizon honek ez dik ezer txarrik egin. Jesus, oroi zaitez nitaz, zure erreinuan iristen zarenean. Agintzen dizut. Gaur bertan izango zarela nirekin. Paradisuan. Eguerdi aldea zen, eta arratsaldeko hirurak arte, lurbira osoa ilunpetan gelditu zen. Tenpluko oihala erdibi egin zen.
Aita. Zure eskuetan. Uzten dut. Ene espiritua. Erromatar kapitainak, gertatua ikusirik, jainkoa goretsi zuen esanez. Aintza jainkoari, gizon hau benetan zintzoa zen. Arimateako Jose, uduen egite hauek onartu ez zituen kontseiluko batzarkide zintzo bat zen, eta Pilatoaren gandik baimena lortu zuen, Jesusen gorputza hilobi batean sartzeko, atseden eguna hasi baino lehen. Iguzu, jaunaren gorputzaren atzetik atoz. Ongi etorria zarete, baina guazen, larun batea gainean duguta. Igande goizean oso goiz, hilobira joan ziren emakumeak prestaturik zeuzkaten gantzu lurrintzuak hartuta. Harria hilobitik baztertua aurkitu zuten. Eta sartu zirenean, Jesusen gorputza etzegoenan. Zertzabiltzate hilen artean bizi denaren bila. Ez dago hemen, biztu eginda. Gogorazazue Galilean zegoela esan zizuena. Gizonaren semea bekatarien eskuetan utzia izango da, eta gurutziltzatua, baina hirugarren egunean biztu egingo da. Jaunaren gorputza etzegoena. Nola? Gorputza falta zela? Eta bi gizon agertu zaizkigu. Hain geruak ziren. Eguzkia bezain dizdiratsuak eta esan digute. Zer zabiltzate hilen artean? Bizi denaren bila? Egia da. Mesedez. Zinetxi guzue. Joan eta ikusi zeuok. Hilobia utxik dago. Gure jaunaren gorputza etzegoenan. Pedro, sinetxi guzu arren!
Jesus ikasleetako biri agertu zitzaien. Haiek asaldaturik, beste ikasleengana jo zuten. Piztu da, jauna, egiaz. Simoni agertu zaio. Emauseko bidean. Ez genuen ezagutu. Ogia zatitu zuenean, ezagutu genuen. Harritzekoa da, bide horretatik joatea. Bakea beti zuekin. Zergatik zaudete larri? Zer dela tabarruko zalantza horiek? Begira, nire esku eta oinak. Ni neu naiz. Ukin azazue eta ikusi. Izpiritu batek ez du aragirik eta ez urrik nik ditudan bezala. Hauxe da hain zuzen artean zuekin nengoela esaten nizuena. Moisesen legean, igarleetan eta salmoetan nitaz idatzitako guztia, bete beharra zegoela. Hau zegoen idatzirik. Mesiasek nekaldia jasango du. Eta hirugarren egunean piztuko da. Beraren izenean, pekatuen damu eta barkamena aldarrikatu behartzaile herri guztiei. Jerusalengo iritik hasita. Zuek zarete gauza hauen lekuko. Eta nik aitak agindua bidaliko dut zuen gain. Zaudete hemen nirian. Zeruko indarrez jazten zareten arte. Jainkoak bedeinka eta zain zaitzatela. Ahalmen osoak eman zaizkit zeruan eta lurrean. Zoazte beraz, eta egin ikasleak herrialde guztietan. Aitaren, semearen eta Espiritu Santuaren izenean bataiatuz. Eta irakatsi ezuenik agindu dizuedan guztia betetzen. Eta gogoan izan, ni zuekin izango nauzue beti, munduaren azkenera arte. Amen. Jesusen gorputza sartu zuten hilobia, utzik dago. Gurutziltzatua izan eta hirugarren egunean, hilen artetik piztu zen, bizirik dago. Zure bizitzan sartu nahi du. Jesus berak esan zuen. Ni naiz piztuera eta bizia. Nire gan sinesten duena. Hilik ere biziko da. Ia 2000 urte joan dira, Jesus hilen artetik piztu zenetik. Eta oraindik bizirik dago, mundu osoko eraginik handien eta altsuena bezala. Aspaldiko mendeetako estatu gizon arroak etorri ziren eta joan ziren, agintari, irakasle, zientzi gizon, filosofo eta teologoak etorri ziren eta joan ziren. Baina Jesus oraindik bizi da. Inoiz izan den pertsonarik apartekoena da. Bere jaiotza aparta izan zen. Bibliak esaten digu, Maria Virginiangandik jaio zela. Bere bizitza aparta izan zen, naturaz gaindikoa zalantzarik gabe. Bizitza santu eta pekaturik gabea eraman zuen, eta inork inoiz egin dituen miraririk handienak burutu zituen. Bere mezua aparta izan zen. Maitasuna, barkamena eta bizitza berri bat eskaintzen ditu, salbatzaile eta jaun bezala hartzen duenarentzat. Bere mezua iritsi den tokietan, edonon dela ere, bizi berria, itxaropen berriak eta bizi asmo berriak sortu dira. Gurutzeko bere heriotza apartekoa izan zen. Duela 2000 urte, bere seme bakar Jesukristo bidali zuen jainkoak,
gizon guztien pekatuengatik sakrifikatua izan zedin. Zuregatik hiltzen. Bere piztuera aparta izan zen. Hil eta hiru egunetara, historian izan den gertaerarik harrigarriena jaso zen. Jesus, hilen artetik piztu zen. Bere jaiotzak, bizitzak, eriotzak eta biztuerak, Jesus hain zuzen, berak esaten zuen berbera zela frogatzen dute. Jainkoaren semea, gizadi osoaren salbatzailea. Jesukristo ura bera bizida gaur egun. Zure bizitzan sartu nahi du, zure pekatuak barkatu, eta bizitza ugaria bizitzeko indarra eman nahi dizu. Entzun bere hitzak. Zatozte nire gana nekatu eta zamapetu guztiok, eta nik emango dizuet atxeden. Ni naiz bidea, egia eta bizia. Ez da inora itaren gana iritsiko nire bitartez ezpada. Bibliak dio, jainkoaren aintzatik urrun daude, denek egin baitute pekatu. Eta aurrerako, pekatuaren ordaina heriotza denez, jainkoaren oparia betiko bizitza da, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jesusek bere heriotzarekin ordaindu zuen zure pekatuen pagua, eta une honetan txe, pres dago zure bizitzan sartzeko. Begira, ni ate joka ari naiz. Norbaitek nire ahotsa entzun eta atea irekitzen badit. Ni beregan sartuko naiz. Bere maitasuna eta barkamena ezagutu eta betiko bizitza irabazteko, jainkoak zure pekatuengatik eskainitako opari bezala hartu behar duzu. Eta zure bizitzan sartzera gonbidatu, fedearen bitartez. Hori bada zure bihotzaren naia, fede otoitz bat egin dezakezu, eta Jesukristo zure bizitzan sartuko da. Otoitz hauxe proposatzen dizugu. Nik esango dut aurrena. Jesukristo nire jauna, behartzaitut. Eskerrak zuri nire pekatuengatik gurutzean hiltzeagatik. Nire bizitzako atea irekitzen dizut, eta jaun eta salbatzaile onartzen zaitut. Hartzazu zure esku nire bizitza, eta egin nazazu zuk nahi nauzun bezalakoa. Amen. Otoitz honek zure bihotzaren nahia adierazten badu, egizu otoitzau une honetan zauden tokian bertan. Esazu isilik nik esaldiz esaldi errepikatzen dudan bitartean. Jesukristo nire jauna. Behartzaitut. Eskerrak zuri nire pekatuengatik gurutzean hiltzeagatik. Nire bizitzako atea irekitzen dizut. Eta jaun eta salbatzaile onartzen zaitut. Hartzazu zure esku nire bizitza. Eta egin nazazu zuk nahi nauzun bezalakoa. Amen. Orain fede otoitzau egin ondoren, eta Jesukristo zure bizitzan sartzera gonbidatu eta gero, ziur egon zaitezke sartu dela, zuk eskatze hutsa nahikoa zela horretarako hitz eman baitzuen. Ziur egon zaitezke baita ere, zure pekatuen barkamenaz, jainkoaren seme edo alaba zarenaz, eta betiko bizitza izateaz. Jesusek agindutako bizitza ugari eta betea ezagutu nahi baduzu, hitzegizu egunero berarekin otoitz eginez, aurki ezazu zure bizitzarako berak duen egitasmoa, Biblia irakurriz, eta biltzaitez ura maitatzen eta jarraitzen dutenekin. Azkenik, izan beti gogoan, bere agindu zoragarriak. Ez zaituztet inoiz abandonatuko. Zuekin izango nauzue beti, munduaren azkenera arte.